Paso Bueno, ba, Garbine Mendizabal eta Bion Eskutik gaur emanai genizueke berri, e, nola foru aldun diak duen Euskara, e, Euskararen erabilera normalizatzeko bere seigarren plana. E, EPEA, EPE alde izango da, 2000 eta emezortz eta e, 2000 eta bihar e, urtetako e, EPE horretarako. Eta, e, bueno, horren berri eman gana izudeke, pixkat e, labur-labur, e, gero kaldera gali ima edo e, horren ingurun dana gerantzutoko prest. Mm, dakizuen bezala nik piskatola sarreratxo bat egitea erren, guk e, e legealdi honetan e, erabili dugun eta eskuartan daukagun konzeturik importantenetakoa ber, berdintasuna da. Berdintasuna enfokatzen dugu ikuspegi sozioekonomikotik, e, uste dugu e, gipuzkoak e, egitura sozioekonomiko horrekatu daukala, solidarioa gerela, eta arlo horretan ba, eredu hori etorkizunari begira ere proiektatu nahi dugu, ez? Ta gero zeta berdinago izan nahi dugu ikuspegi sozioekonomikotik. Beste atal bat pilpilan dagoena baita ere da e, genero berdintasuna, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna ere e, ba hitzetik hortzea dago eta, eta eta guk defenditzen dugu baita ere eta horretarako programa espezifikoa dauzkagu sobreratuak eta irugarra izango litzateke hizkuntza berdintasuna. Hizkuntza berdintasuneko zuzendaritza bat jarri genuen Euskara zuzendaritza zena, ba, e, izkuntza berrentasun zuzendaritza bihurtu genuen, eta hori izan da, ba, legaldi guzti honetan euki dugunen fokea, arlo horretan. E, Euskararen erabilera normalizatzeko planaren inguruan, e, bai esan berrikuntza importantenetako bat izan dela, langileen parte hartzea bermatu dugula. E, aurreko hilabetetan, langileek euren ekarpenak egiteko aukera izan dute, <coughs> eta <coughs> ez dakit ba, hogeita bosteen bat hauzte dute aukoiztu dituztela, eta hogeitatik gehienak, e, onartu ditugu, hogeita iru bat proposamen, eta ekarpen barneratu ditu ditugu plan honetan. Hori izan da, guretzako bintzet, e, bueno, ba, enfoke bat, ez? E, guk esaten duguna da, Euskara bidegurutzean dagoela, eta bidegurutze horretan e, Euskararen erabilerak daukala e, ba, zailtasunik eta erronkarik handiena une honetan bizi kontua hori da eta beraz e, guk e, determinazioa hartu dugu foru aldundia izatea erabilera arlo horretan Gipuzkoan ba proaktiboa izango dan erakunde bat eta ekarpen nabarmena eingo diona e, eskubideen ikuspeditik, ez, gure e, erakundearekin harraman duten iritarren eguneko egunak ja bermatu dauka bere izkuntza eskubidea. Harramanean, foralduan diarekin bermatu dauka eguneko unean, E eta beraz zerbitzu hizkuntza ikuspeditik guk iku ja fase hori gainditua daukagu eta betea daukagu. Une honetan lan hizkuntza izatzea da e, erronka. Plan honek ezkiko duen erronka nagusia. Zergatik egiten dugu e, autu hori eta opostu hori? Ba, ez susten ere hiru printzipio nagusi defendetze ditugulako. Lehenengoa askatasunarena, ez hizkuntza e, e, erabiltzeko e, e, askar hiritarrak askatasunaren printzipioa hizkuntza berrintasunaren arena aipatzen eta baita ere justiziarena. Justizia aipatzen dugu, eh, hain zuzen ere, urte luzeetan euskarak bizi duelako eh, egoera bat, diglosia egoera bat eta hori, ba uste dugu justiziaz berdindu beharra dagoela eta horrekatu beharra dagoela. Eta horregatik bukatzen dugu jarrera izango da jarrera proaktibo bat. Ekarpen hori egiten gundu erakunde bezala, uste dugulako foru aldundiak E, bere ekarpen hain dezakela hizkuntza orekatzeko, euskararen egoera orekatzeko gure lurraldean. Beraz gure jarrera izango da jarrera berdintzaile bat. E, gero, egoera abia puntua ona da, ezagutzaren ikuspeditik, une honetan ba, langileen euneko laro gora e, dauka e, dagokion, edo bermatu dauka, edo lortua dauka dagokion hizkuntza eskarkizuna, dagokiona edo gehiago, Eta orduan horrek ematen diguna da, abia puntu parega eba bate. Euskal e, Sistema Instituzionari ikuspeditik, foru aldundiak arlo horretan dauka oso egoera ona, eh? konparatiboki gainontzeko erakundeekin. Et baina aldiz erabilera ez da maila berdinekoa, eta beraz gu duguna da, ba, euneko laro gora hori, ba, euneko unera itxi da demorarekin, eta nik uste du gainera, e, e, urrengo urteetan etorriko dan berrikuntzarekin, dakizuen bezala foraldunaren ia funtzional erdia jubilatzen joango da epe ertain batean eta e, jende berri aterriko da eta berri horiek hizkuntza eskakizun matuiko dute eta beteko dute beraz pentsatzen dugu 190tik gora hori 100 un, bilakatu bilakatuko da laurrenko urteetan e, ezagutzen ikuspeitik, erabileran dago e, koska eta guk nahi dugu foru aldundi bat euskaraz funtzionatuko duena beraz lan hizkuntza izan da dila, eta horretarako bidatuko ditugu urrengo bost urteak lan honetan. Nire azken konsiderazio izango da, ba, lan izkuntza izango dela, e, e, euskaraz egin daitekeena euskaraz egingo dela, bilerak, dokumentuak euskaraz sortuko direla, prestakuntza elangilentzako euskaraz egingo dela, aldan neurrian gehiena, eta internet eta beste baliabide informatikoetan ere euskaraz jarrungo dugula. Eta biztan da baita ere, alegin aiten ari gera, je, jendaurroko ekitaldietan euskarak gero presentzi gehiago dukitzea. Ez guzti duzuen bezala ikuspegi integralean, erabilera ikuspegitik, euskaraz funtzionatzeko determinazio hartu den, handizazioa da poru aldun dia. Hor izango leitzatak egura postua, eta hortik aurrera igual garbinek eh, aipatuko diguna da, nola izan dan prozesua, eh, eta eta duaz baita ere. Bai, egunon, e diputadu nagusiak esan duen bezala ni gehiago zentratuko naiz langilekin egin dugun partaidetza prozesuan. E, nahi genduna zan erabaki alik eta osoena izatea. Eta horregatik, naiz eta legeak ez, duen agintzen horrelakorik, partaidetza prozesu bat jarri gendun e, diputazioko langile, langilekin. Langile, Beraien ekarpena jasona izan ditugulako. Eta horretarako, e, bueno, plan, inolako plangintzaldietan ez da egin orain arte, inungo administrazioan, lehenengo esperientzia izan da, e, prozesu bat, langileen ekarpena jasotzeko, eta abia puntua izan zen galdera hau. Zein, e, zer egin genezak elkarrekin, euskera izan dadin, gibuzkako foro aldundiaren lan hizkuntza nagusia. Eta hiru saio egin genituen, e, lehenengo bat, E, danak elkarrekin e, gure asmoa onberri emateko, bigarrenean ekarpenak jasotzeko eta hirugarrenean ekarpen horien itzulera egiteko. Hau da, beraien ekarpenak jaso eta guk zer jasoko gendun gure erabiera planean beraien ekarpenetik abiatuta. E, partaitza prozesu hori egin da teknikariekin, A eta B mailako teknikariekin, sindikatuekin eta ordezkari politikoekin. E, eunda iru teknikari izan die. A eta B mailakoak esan duten bezala, berrogeita amasei emakumezko eta ber, e, berrogeita zazpi gizonezko. Eta esan dezakegu gure ustez partaitza prozesua oso emankorra izan dela, hogeita bost proposamen jaso ditugu eta guk hogeita iru, horietatik hogeita iru gure erabilera planean e, sartu, sartuko ditugu eta konpromiso, bueno, kompro, hartu ditugun konpromisoak edo langileke eh, azaldu dizkiguten eh, ekarpenak izan die era guztitakoak, ez? Adibidez, lanak euskera osatzeko zirkuitotan sortzen diren arazoi aurre egiteko, lidergoa eta motivazioarekin zerikusi daukatenak, idatzizko ekoizpena eta txostenak euskeraz egiteko laguntza ematea eta abar eta eh, esan duten bezala, langilekin egin dugu partaditza prozesue, baina ez da hemen eten. Guk esan dieguna da, e, bost urte hauetan seguida nahi diogula eman, bai e, guain arte egin e, hartu ditugun e, baita e, beste maila bateko e, langilekin ere. Baina hoi urteen poderioz egingo dugu. Sindikatuekin e, berariazko e, bilera batean gendun, partaitza prozesua eta beraien ekarpena jaso genitun, ez da izan txostena eman eta kito, baizik eta lanketa egin dugu eta prozedurazko e, ekarpenetan ba, e, gauza batzuk hartu ditugu baita. Eta azkenik esan beharra dauketena da hizkuntza politika jaurralitza, Eusko Jaurralitzako hizkuntza politikaren sailburu ordetzak e, erabateko e, adostasuna eman diola gure planari eta beraz e, eta gaina esan digute oso positiboa izan dela e, gure helburu hau da le, euskera izatea lan hizkuntza urrengo e, diputazioan eta besteik esateko ez dauket Galdera, bai madakuzue eh? Ocarretan emango, mila eta zortzeron uste dira, danera. Mila esan deten bezala, prozedurazko eh, ekimenak izango die, araututa dauna da, euskera egin daitekena, euskera egingo da. Hoi da, helburue jarri deuna. Ordun horretara bideratutako eh, ekimenak edo proiektuak edo praktika jarri, berri, jarri behar da dauzkegu harremanean. Ez da izango gauetiko izera, euskera zinberrak ez eta lanketa hori egin behar da. Hori da, prozesu bat da, ez da erabaki bat gaurti biharrea, prozesua izango da. Helburu hori lortzeko prozesua Bueno, aurreko aurreko errekursoa eh, guk bere garaien valorazio eh, egin genun eta esan genun eh formari egokion errekurso bat eh zala ezta eta ordun edukian etsalagi egitsatzen gaina etxun indarrik izan bukaeran zalako eh, aurreko plangintzaldearen bukaeran izan zalako eh oraingo honetan eh, kontu kontua jarri dugu eh formari dagokionez eta edukia edukiari ez dugu o sea, aldatu, formari erreparatu diogu, eta barruko araugintzako adituek eta kanpoko araugintzako adituek, hau da, Euskal Herriko Unibertsitateko araugintzako adituek, errepasagutu dut erabiera plana, eta ez diote ikusi inongo arazorik, eta pentsatzen dugu ez dela alderdi hortatik e, arazorik izango. Lehen espenari buruz ba diputazio honek plan estrategikoan jarritakoari eusten dio eta plan estrategiko horrek hori in, indarrean dago oraindik beraz honek demokratonan amao azkenean bertan beragaitut ziren zenbait eduki e, lehen azterendu bezala formalak eta orduan ba, biztan da e, berria, plan berria iteko momentuan horiek egokitu intigu, e, zera, hain zuzten berriro ere bertan bera usteko. Enola nahi ere, kontua da, e, konzeptuak e, oinarrian edukia, guk une honetan e, sakondu nahi dugun e, printzipioa eta konzeptu nagusia da berdintasunarena, zu guztu dugu hori, ikuspegi juridikotik, ikuspegi demokratikotik impekablea dela, eta gero baita ere jarrera ikuspe ditik proaktibotasuna. Guk uste dugu <coughs> une honetan proaktibo izateak ematen diola benetan e, rakorridua ekimenari. E, ez dala ez dugula ibili behar betelanean, baizik helburu batzu markatze ditugunean, helburu hoiek e, garbinak esaten zuen bezala, proiektuen, esperientzien e, eskutik, prozesu progresibo batean, baina e, bost urtean helburu e, ambiziosoak e, markatuko ditugula eta izan behar dugula proaktiboak. Eta horrek e, eraldatuko du neurri handi batean e, foru aldundiaren erabilera e, euskararen ikuspegitik. E, hori da gure helburua. Ez horrelakorik ez dugu jarri guain e, euskerazko atal, lebi, izendatu izan dira orain arte, orain euskerazko atalak izendatu beharko ditugu, e, dago kionean. Yo no me puedo adelantar a, a lo que salga de la reunión del lunes. Nosotros eh, estamos, eh, estamos convencidos de que el enfoque tiene que, que ser el de la coordinación, el de la cooperación interinstitucional. Ayer mismo di cuenta de esa visión y, y la repito. Yo creo que, que ese es el espíritu que los mueve y hasta ahora hemos dado un buen, una buena atención a estas personas y yo estoy convencido de que lo, lo seguiremos haciendo, generando las, eh, los instrumentos adecuados para eso. ¿eh? Y, y la reunión del lunes en ese aspecto es importante. Todavía no tenemos ni el proyecto. Eh, es decir, eh, estamos hablando de que tenemos una intención política, pero eh, yo creo que no nos podemos adelantar a los acontecimientos. En todo caso, está claro que es un proyecto liderado por la Diputación eh, en un contexto de co cooperación con el sector en el territorio, el sector económico, el sector del conocimiento. Y en cuanto tengamos la decisión tomada, la haremos pública. Pero todavía no, no está tomada. Vale. vale. bai guk orain arte erakundeon arteko elkarlana eduki dugu, ez? E kooperazio horrek ba balio izan du orain arte etorkinak hemen transituan zeuden, e, e, gure lurraldean transituan zeuden etorkin horiei zerbitzu eta harreta egoki bat emateko. Eh hemendik aurrera ikusten maluen badugu behar berria daudela, zerbitzu berriak edo tresna beharria beharko ditugula, ba hoiek argitzeko fasean gaude. Astelenean izango dugu bilera bat eta nik espero dut, e, konfiantza daukat erabaki egokiak hartuko ditugu lazen zuhorta, baina nik ez dut aurreratu nahi e, bilera horretara, hain zuzen ere, ba, bakoitzak bere ikuspegia da izan dugu doelako, eta guztion arteko adostasuna iritsiko dugulako zalantzari gabe. Osondo, besterik, ez da, eskabe asko.